Kaiku, ur eta lur saioaren babeslea. Kaixo eta ongi etorriak, ur eta lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean, iruritara joanen gara, eta bertan, Arozberrin, Jesus Urrutiarekin solastuko gara, berak azalduko digu, berriz ere silotite edo boloak egiteko plastikoen denboraldi aldu zaigu, ezaugarriak dituzten plastiko hauek azalduko digu, eta zenbait tresneri ere nola ez, ba, Arozberrin eskaintzen dituztenak. Ondotik, Intiako abeltzantzako arduraduna den Mikel Nazabalekin egoren gara, eta berak gogoratuko digu, nola inbertsioak egiteko, hobekuntzak egiteko diru laguntza bat baden, eta zeintzu diren pixka bat diru laguntza horren ba, bete beharrak, eta zenbatekoa diren ere nola ez diru laguntzak esango digu Mikelek, eta azkenik saioari amaiera emateko, aberekin inseminazio zentroko Alaitz Ortuondo Albaiteruak, ba, aberekinen nondik norakoak azalduko dizkigu, eta baita ere ba, zeintzu diren zezenen forogetan emandako azken emaitzak. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan Iruritara etorri gara, Zaldubi poligonoan gaude, eta badakizue aspalditxotik Arozberri aurkitzen dela, ez bakarrik Iruritan, Iruña herri hortan ere, Orikainen ere badute beste leku bat, beste gune bat, eta bueno, bietan hola ez, ba, zerbitzu profesionala ematen beti bezala, nekazari eta beltzainei, eta nerekin Jesus Urrutia dut, oen ja poliki-polikia udaberriari begiragoaz, eta ez udaberrekin bater ere, bueno, belagaiak moitzen hasi dire, eta Jesus, ba, hemen aurretik ibili behar da beti, eta badakigu zer heldu den, ez, udaberriarekin, euriarekin, eguzkiarekin, ba, belarra, ez? Bai, hori da, guztiakien gero eta lehenago pasten dira, eta orai, tema ditu lau bero eta belarra bultzatiko da, eta dena presekin behar dugu aintzinetik, bai. Zuen kasuan, ba, aspalditik ere Arozberrin, silotite markako, ba, belarra bolo siloak egiteko plastikoa saltzen duzu, ez? Beti ere, bueno, fidelak zarete marka honekin eta kontentzo dute gainaz. Bai, fidelak gaude, bat zen emiziko hasi zena, orden bere teknologia beti aurrea tuena da, beti aidea gauz berriak atratzen, bestia kopiatzen diote eta hori seinale ona da. Beti ere, ba, bueno, aintzindu behar da, eta pixot belarrak egiteko tenoria iritsi aurretikan, ba, gomendagarria da pixka bat, ba, bezeroak ere, ba, aurretik estimazio bat egitea, aurre ikustea zenbatxo behar duen, eta, bueno, reservatzea edo erosteaz. Bai, dudik abe, men, beti uste dugu, ganta, arpatzen dugule, izaten da momentu bat, zien alegatu ez duzu kalkulatzen ar, bat zutortzen dire, hauniz ezker, ez duzu gutiago, gauz, dependizendu belarra hauniz denero guti ere bai, orduen, beti hobeda aurretik egitea, gainera gobetara marduko, prezioa beti hobek erosten da azmentan, Ganda urteko prezio berdina da, bueno, azkiri urteetan prezio mantenitzen dire, eta gauz ona da. Ez dakite, silotite markan, jendea enkartzen duelikan, edo erosten duelikan, lehenbiziko gauz askotan esaten dena ze kolore, ze eskaintzen du silotitek? Bueno, koloreak baditugu beltza, xuria eta berdea. Zer da hobea? Bueno, hobi hartzen dute beltza matema digu plastikoa, belarra, bola gehiago berotzen da bai, eta orduen belarra plastiko duan dagoena beltzatzen da. Horrekin nahi du azukria horra joan dela. Xuria berriz da, antzerantzi bertzaldera da. Orduen, kolore bat on izango zen berdea, dena nagazten zuena azukria, eta proteina denak bolan nagazten zituenak ongi. Baizik nola beltza merkexago den, eta hemen ez duzula berik egiten, orduen normalki beltza jendeak hartzen du, bai. Neurri aldetik ere, zekite, standard xamara dire, ze neurri saltzen dituzue? Bai, dire beti bezala, 50 eta 6.50, eta hori hasi dire metro batian ere bai. Oden, abantaila beti da, albezin zabala jarzia, zerengatik, jambelo, 7.50-ekoakien, buelta gutio eman behar dira, lasterago egiten da, eta buelta gutio ematekin, zepastatzen da, beti arrisku gutiago da, ura eta aizia sartzeko. Beti ere, bueno, ongi da plastikoa kalitatezko izatea, boloak iteko tresneria eta traktore ere behar den bezalakoa, baina gero behar da gauzak ere ongi jarri, ez? Plastiko berak ere ez dakit sekretu ondiri baduen ongi jartzeko.
Bueno, gure bezeroa badakite, ja nola patu behar den, baina dudik denak badute bere importantzia, bai. Orduan, lehenbiziko gauza zertzen dute beti plastifikatu behar dela bole egin eta bi ordu mansueni, albezin fite hobeda egitea, bai. Eta gero, beti, jamar bada fite 6-8 lebetetan, zertzen dute lau kapa nahikoa dela, osea, bi aldiz gain dituz, bai. Baizik, fabrika guziak eskua garbitzeko zertzen dute 6 kapa man behar direla, eh. Baizik guk akonsegatzen dugu jaten baduzu 8-9 lebetez, lau nahikoa dire, ongi egiten bada, eta guzti garbo duzu urtza bineo gehiago, pues komeni da 6 ematia bai. Behin boloak ja, ongi inak, ongi plastifikatuak ditugu lirikan, ba bueno, lekutu behar dira, nubaitxera altxatu behar dira, ez dakit altxatzeko gomendioak ere. Bai, beti altxatu behar da, nola altxatu behar diren, bueno, beti erten dugu xutiko bedela, gehienez iru filapatu, bai, bezatzuk ez zanta astu zuten usea, tola segitzen dute, obeda xutik, porque gainean aize kapagio ditu, torden xorien alde, katuen alde, beti obekio defenditu edago, kapagio izatekin ez dut aina izaztilatzen. Eta gero beti, konbeni da, arbolatik kanpo, jende hau nizikusten da arbolen azpien, baina beti aparak eta gauza, beti mine egiten ardiote boloi, kalte egiten ardiote. Eta abezintoki garbian hori da. Labor bildu zeintzu dire pixkatola silotiten abantaiak, ze abantaia ditu silotite jartzekin? Bueno, lehenbiziko gauza da, lehenbiziko hasitzen boskapakin, gero zazpiakin, iten ditu material ez reziklatuakin, bai, eta abantaia dire gauduzia bere negurian ematen dituela. Orden kapa bakoitzan ematen dio konbeni dena, osea, barneko aletik ematen diokola, kanpoko aletik ematen dio iduzkien alde behar dituen tratamentuak, eta ero barnean, pues, bat ditu, estiratzen dena, memoria elastika erten dena, zerren nahi du, zu bole egiten duzuleik, bihar bada, eta oso pulita da, gero pixka deformatzen da. Deformatzea hortan, bihar du plastikoak ere segitu, ongi estekatzen, bola hori, aizik ez daien zertu, hori da, oso importantea. Gero kola ere bai, kola bere negurrian, sobera baten bat duzu, bat bestekin kolatzen dire, orden, kola, bere partikulazki duen abantaila bada, kola, sartzen du limizian pixka, gero ondotik erai da jartzen. Eta jartzen estutzeko eta hobekio estekatzeko. Eta beti ere, bueno, abantai hauniz bat ditu, prezio aldetik, nahi patuzu azken hiru urtetan ez dela garestitu, baina alare baten batek esanen du, joder, alare garestituk. Bai, beti garesti da eroste esu behar dira gauza bat ez dela, baina bueno, gauza egia da, prezioa mantenitzen dira, abantaila da, eta pixka garesti izan izaten da silotite, baina beti erten dugu 10 zentimo gehiago patzia bola bakotxan, baina abantaila duzu segurtasuna kalitate ona daukazula, urte azkenan irugun lagun boriten duzu, 50 urutik behiti egera solasean, eta bari du pena gauz onakin egitea eta ez arriskatzea, bai. Azkenean ona ordaintzen da eta, bueno, segurantza eta fidagarritasun bat ematen dizunez, ba aurrera. Ez dakit, ze geratuk zen zaigun pixu bat aipatzeko, bueno, azkenean gero bolok irekitzea eta hori ja beste atal bat izango zen, ez? Bai, hori da, bueno, ez den rutina gehiago da, pues, hasi dire mailin partez, maila o filet, ez dute frantzai horren partez, hasi dira beste plastikoak, metrot eta goitiru zabalakoak, orduen egiten dutena da mailin partez plastiko jartzekin, aize protegituago dago bazka, bai, ziratzeko aize arrisku gutxiago du, produktu hobi ateatzen da, bai, eta gero baditugu, bi loditasun, baditugu hartua eta remolatzen deko, diria meiru mikra, eta belarrien deko amasien mikra, bai. Orduan beti ere, ba, zuentzak, zuek eskaintzen duzuen azkenean garantzitsua da, ez? Azkenean bazka badakigu hazin da ongi bazkatu behar dela, bazka hori kalitatezkoa izan behar dula, eta profesionalei, nekazari eta beltzainei, beti ere bere lan hori, eguneroko lana errazten, kalitateren inguruan lan egiteko. Gaurkoan ez gara geratzen silotitekin bakarrik, Arozberrin gauza gehiago badituzu ere, eta jarraituko dugu bisitatxoarekin. Ederki, indesker. Arozberrin jarraitzen dugu eta Jesus, bueno, beti ere baserrin guruan, etxin guruan behar izaten da, ba, kanpoan, lekurik ez dugulakoz, ba, zenbait gauza pilatu edo bildu, eta maiz eurilea egiten duen ez eta izea, ba, ungi, ba, bestu behar dire, ez zuek ere, ba, Tixubel markako, ba, guzue, bueno, lona edo toldo berexio batzuk, ez? Bai, odire lonak espresa batzu dire, doken abantaila undiena da, atza hartzen dutera. Ez dira beste toldua bezala, tapatzen bat duzugur mukulu bat, o patata batzuk, o belar bat, o silua, egosten da barnean, ez humedadekin, hemen ez, nola, atza hartzen duen, oso ongi kontserbatzen dena, bai? Eta gainera, kolokatzeko oso sistema praktikoa da, batzen da lona beti triangulo aldera, bai? Bolak tapatzeko, egurra tapatzeko, eta gero produktunen bitartez, bai? Egiten dire, zakuok, zilo gainean, ibiltzen dire zakuok, arabilaz bete,
Eta bere kargakin berekin txikitzen du eta oso erresa da haizeak ez dezan muitu toldori gero, hori da. Hori da, ez azkenean bueno, neurriko lunak saltzen direz. Bai, dire 10-15 eta bestia da 12-20, hori neurri bestaldetik bai. Bi mota bat ditugu, bai. Bai, eta gero beste grabaz edo betetzen den zakuokin, ongi belkorkin, ongi lotzekin, ba, bueno, buzu lasaitasun bat, ba, ez dela bustiko. Eta gero haizeak ez dezan muitu ere, bai, eta gero lotzeko oso erresa da, bai. Ba, bete ere badakigu, bueno, egurra Euskal Herri honetan egurra unitz izaten dela eta egurra unitz behar izaten du etxe eta baserrietan eta horretarako ba bueno, bai profesionalei eta bai partikularrei ba lana erraztu bartzaie eta zuek espezialak hortan, ez? Bai, gaur bat importante ikusten dugu iruditzen zaiko gure mendiak denak sasi eta egurrez albolaz zuhaitzaz betetzen ari dira. Eta aigarerosten gasoilak eta gauzek zer nahi pagatuta kanpotik, kanpoko jendi lana emanez. Zen gauza dara izango zen, hemen bertakoai lan ematea, eta produktoia bere hemen empleatzea, pues, kalefazioendeko toki publikoetan eta denetan, bai, dudik gabe. Tortako, pues, baditugu egurre egiteko eta sasiek eta biltzeko makin tipo guzietatik, bai? Bai. Azteko behar bada hemen ezakit, eskubitara dugunok, zer zein da bere funtzioa? Bai, bere funtzioa dira, ez da, prozesadorak egurri itekoak, orduen egiten du montaia bat, remolke batzukin, o ematen digu egurra grua batekin, eta berak egiten dute egurra puskatu eta xeatu, bai? Orduen, egurron, xuxen bat barime dugu, 8 metro kubiko orduen egiten arritu lehertu, bai? Bakarrik egur zailago alimena, pues, gutiago, dudik gabe. Hau, aproposa da, pues, bakarren batek nahi badu hasi egurre saltzen, beste batzuin deko, beste bezero batzuin deko, bai? Hortzako da aproposa. Bai, eta ondoko remolke honetan ere ikusten dugu, bueno, garbi ez, egurra lehertzeko beste tresneri bat. Bai, hau erala da, hau da, remolke auto batekin ematen duzu, bere motorra baduka gasolina, eta orden dedikatzea da bat itxez-itxe egurra xeatzen, nahi badu lubatu ere bai, nahi duen bezala, bai. Eta, bueno, hau izango zen sistema bat, ez? Etzana eramaten den sistema bat, han txutikako diren horiek, antzeko izango zen modelo bera etzana txutikan, ez? Hori da, hori da pixkatetxe partikular baten dako, pues hori badira 17-15, 21 toneladakoak, nahiko makin azkarrak dira, baditugu mota ezberdinetakoak, simpliagoak, beti makin profesional osatzen dugu, zatik gero badire makin oso prezio baxoakin, kalidade txarrakoak, baina behin erosten da, eta guk ez dugun egun nahitugu bezeroak konten utzi. Bai. Azkenan egurra gorra da ere, eta lana unitzin behar da egurrakin, eta iraupen bat, eta berme bat behar du ez. Bai, bakire, beti nimiziko aldean gaten gara, odbet merke erosterat, baina gero guazten gara gure dela garestiena, bai. Eta beste kuadroak ez dakit, motorrak egin da? Bai, odira, nahi ditugu prozesadorak, ibiltzen aldi ditugu trator batekin, hori ibiltzen aldi dugu argiakin ere bai, orduan dira, 15 aldiko motorra daukate, badukate reduktora bat, hori berrogeita hamar aldiko trator baten indera ateatzen dute, eta orduan ibiltzen aldi dugu prozesadora bat atxusik egin gabe. Eta egurra ere askotan eskura ez da izaten, baso eta mendietan, eta bueno, hurbildu behar da, indarra behar da, eta hemen ditugunok hortarako aproposak, ez? Bai, direk abrestantiak, winches o troiak, nahi duzun bezala. Horren bat ditugu txikiak 3.500 kilo tiratzen dutenak eta 10.500 kilo hartio. Bai ditugu mota guzietakoak, simpleak, etxe bateko bezero indako, bai ditugu profesionalak bere mandua distantziakien o komandoakien ibiltzako bai. Eta atzerago diren Langman tresneriok, iesan ez dakit zer diren. Okere, egu lertzekoa dire, egu txikiagoak, nahi dut zerrakin, hau berriz da, iparraldean badute usaila handia, mozten dute dena egurra metro batetarat, gero uzten dute idortzen, etxonduan, eta behin gero klientiak eskatzen diolaik 33koa, 50koa, motosekin mozten dute, hortako da proposta paketak egiteko, bai? Eta ja, azkenik hor, txanda ikusten ditugun urdin, okere? Bai, urdinak hor dira, prozesadorari egurra launtzen emateko, bai? Eta gara daukagu grua bat, ura da, nahi badugu remolke batera kargatzeko, eta ator gibileko aldean patzen da, eta launtzeko egurra garraiatzen, hori da. Bo, ongi, Jesus, ikusten du beti bezala Arozberrin baduzula denetarik, eta sasoian sasoikoa nola ez, eta guain beharra da presa gehien duna, ba, silotite markako plastiko boloitekook, ez dakit, jendeak jakin dezan, nun dire salgai plastikok? Bueno, plastikera saltzen dira hemen, eta saltzen ditu kooperatiba, eta nekazari makina saltzen duten etxetan, denak profesional tokian, gero edozein arazo bari me da, konbeni da, gibiletik norbait izatea, bere soluzioa emateko. Bai.
Eta, bueno, normalen lehen bailen jendeak enkartzeko edo pasatzeko, ez? Bai, dudikabe zutzi azken orduko, pagamenten kontu konpontzen da, baina hobeda eskatu, dena organizatzeko, gero momentu batez, batzu izintzeko urte bat, bakarren batean, akitu, ezien ekarri, jendean erbiostue, bai, horretik denborekin egin, lasai eta konponduko ara, bai. Ba, osongi, ba, ikusten duzuen bezala, nekazari tabeltzainen txat, bazka honak egiteko, ba, tresneria eta behar den plastikoak eta dena delakoak, badire, horoz berrin eskura dituzue, orain, bueno, Jesus, espero dugu ba, eguraldiak ere laguntzea, eta sasoi borobil izatea ez, bazka unitze eta ona ateratzea ez. Lehen xa gero iso beti ateratzen da, bai, dudik gabe. Eskerrik asko eta beste bat arte. Zuei, nahi duzen arti emin esker. Bigarren atal honetan, Mikel Nazabalekin gaude, bera badakizue, Intiako abeltzantza sektoreko arduraduna dugula, eta bueno, Mikel, beti ere badire diru laguntzak, askotan gertatzen da, ba, zenbait despistatu ibiltzen da jendea, ez diren tetzen, ez dute bere denboran egiten, eta diruak ez dituzte diru laguntza horiek baliatzen. Kasu honetan, ba, diru laguntza garrantzitsu bat, ja dauneko eskaraketiko epean martxan da ez, eta da, ba, bueno, pixko bat, hobekuntzak ez, beti ere, baserri kuiuetan hobekuntzak egin behar izaten dire, behar den bezala dana ongi izateko eta ongi ekoizteko, eta alaxe da ez, Mikel? Alaxe da, bai, egunon. Urtero bezala, Nafar gobernuak diru laguntzak ematen ditu eta aurten, ba, pixka beranduxago atera die, baina txalia bostetik boletinean ja atera agertu zen, eta hiru hilabetetan maiatza bosta hartio epea dago eskaerak egiteko, zuk esan duzun bezala, laguntza horiek eskatzeko, ukuluak berritzeko, haunditzeko, gauzak ukuluak erosteko, makinaria erosteko, eta barreza, badago diru laguntza bat, kofinanziatua, etortzen da Europatik etortzen dana, eta Nafar gobernua dirua jartzen duna, eta hor daude 9 milioi, eta urtero bezala, abeltzainak eta nekazariak orain dute garaia da momentu honetan diru hori eskatzeko. 9 milioi daude, 9 milioi euro, eta ez dakit nola izaten den, eskatzen duten artean banatzen da, edo imaginatzen dut portzentai bat ematen dutela, eta ez dakit pixo bat asteko beharko dire baldintza batzuk bete ez, gutxienez? Bai, baldintza batzuk betea behar di, Elena, bueno, laguntza hau eskatzeko nekazaria abeltzainak izan behar du registro batean onartu egon behar da, Nafarra izan behar da, bere beharrak bete behar ditu, beharrak fiskalak eta hemen bete behar ditu, eta horren inguruan ja betetzen ditunak, orduan eskarak egiten die. Bakotxak aukera du eskatzeko, baina beti badie baldintza batzuk. Baldintza hoie die, ganadoen arabera baduzu diru kopuru bat. Uta bat deitzen diguguk, uta baten inguruan badago 100.000 euro inbertitzeko, eta bi bali madie bikoizten da, irukoizten da utaren arabera. Orduan hori da tope bat duzula dirua eskatzeko, laguntza eskatzeko. Eta gero nola adien laguntzak? Ba, laguntzak badie bi motakoak. Gazteak direnak, gazteak orain dela 5 urte instalatu dienak, hoie dute diru laguntzan kopurua da 140. Eta ez direnak, topea da 130. Eta nahi dunak dirua gastatu, inbar du minimo bat, da 7.500 euro. Eta topeak badie, esan duen bezala, utaren arabera 1.000 euro. Baina bali maituzu, uta asko, eskatu dezakezu dirua, baino topea espediente bako txandako di 300.000 euro, hori da astakeri bada, izango zien 8-9 uta, eta hori, bueno, da, ja da, ganado kopuru handi bat behar duzu hori intzeko, baino normalean 100.000 euro da uta bako txengatik, eta uta bat, beste gunean esan dugun bezala, izan ditezke 25 behi esne behiak, 225 esne ardi, eta, bueno, 25 aragi behi, hola, gutxiz gora bera, hola orokorrean. Ez egite, normalean 9 milioi euroiek beste urtetan ere diru laguntza hauek eskaini elikan, baliatzen dire, jendeak eskaerak egiten ditu, eta beti geratzen da partidan bat, bueno, erabili gabe. Bai, hala da, ber, diru hau gastatu behar da, nola bat ere, ez da, jendeak eskaerak egiten ditu, eta eskaerak ukulu bakutzak badu bere
puntuazio bat, ezta? Eta azkenen hau da oposaketa bat bezala eta hobenak badute puntuazio bat eta dirua hasten da banatzen. Banatzen 9 milioi eurok gastatu hartio. Eta gastatzen denean ba hortik berakoak ez dute zer kobratzen. Hortik gorakoak kobratzen dute eta bekoak ez. Eta ordu nola banatzen dien puntuak? Ba gehiena normalean ditu puntuak hemen daude. Publikatuak, baina bueno, puntu gehiena ditu ba gaztea danak. Gaztea ditu 50 puntu, gero prioritaria danak gutxia 35 eta gero bueno, beste batzuk hor jaisten joeten da. Gero sezonaldekoa dan, gero neska balima dago estan, ganado kopuru honditzen badu, hor ja gehitzen joeten da ekologikoa balin bada, asesoramiento balima du, kooperatiban balima dago, kalitatezko marka batean balima dago, hori denak zenbatzen die eta gero badakizu ze puntuazio duzun. Ta horren arabera emango dizute, utzi zute emango. Diru kopurua iristen dan bitartio emango dizute puntu asko daukanentzako eta besteendako ez. Guk egiten ditugu lehen esan dugun bezala, beste egunetan esan dugun bezala, eskera guk egiten ditugu, enpresa intiak egiten ditu, eta bueno, ni, hau da pixkat beti esan duten bezala, orokorrean da, gero bakotxan nahi bali madu gurekin itzitzeko, eta espezifikazioak ba, esateko ez da, gauze hau da erresa esplikatzeko, orokorrean, baino gero ja bakotxak badu bere kasuistika partikular orduan berarekin ikusi behar da eta eskaerain behar da harren arabera bai. Bo, ongi, Mikel, bueno, beti ere dirulaguntza hauek ongi etortzen dira ez, sektorean profesionala diren hoientzat, ba, beti ere inbertsio handiekin barra dire, eta bueno, baliatu behar dire ba, horrelako laguntzak. Beti ere laguntza dire, badazati bat norberak ere desientu ordaindu behar duna, baina bueno, beti ere beharrezkoak ez dakit zer gehiago du, Mikel, aipatzeko. Bai, a ber, lehen esan dut, ez da esan dut denoez, baina bueno, laguntzak 140 da gaztendako, gazte ez diren handako 30 eta aurten izan da aldaketa bat nahiko guretzako ba, oso garrantzitsu ez da. Orduan zan, orain, intensibo direnak, karga ganadera, bi UGM, o, bi behi esate bateko, baino hektarea bakotxatuko, hortik goiti balin bada, orduan laguntzak jaisten die. Eta jaisten die, eta 140 izan beharrean, 120 da. Horrek ze esan nahi du, ba, orain arte, Nafarro osoa, nola Nafarro osoa hartzen den, ba, bazien olioak, txerriak, intensibo zirenak, diru laguntza asko juten zen, 140, 130, eta horiek aurten jasoko dute 120. Eta horrek esan nahi du, ba, naiz eta diru kopurua berdina banatu behar den, ba, iritsiko dela nekazari gehiondako. Eta orduan aurten, aukera joan den urtean, nahiko jende kanpoan gelditu zen, eta nik uste neurri honekin jende gehiago barruan sartuko dela. Ez egite, helburua da bide batez ere pixo baten estensibo ere bueno, premiatzeko edo baloratzeko ere ez? Hala da bai, kasu honetan ba, bat utzi dute alde batera eta lagundu dute estensibo dan sistema honetan bai. Nafarro mailan, bueno, Nafarro oso berezia dugu, geografikoki erliebea dena, eta bueno, oso kasuistika desberdinak ematen direz, ez du konparaziorik, ba, Nafarro iparraldean gauden zonaldean, edo herribera aldera joan da ez, ikuiluak dan aldatzen da ez. Bai, ba, herriberan ba, beti gehiago da, intensiban lur gehiago dago, ongarria botatzeko, purina botatzeko, erreztasun gehiago daude, hemen menditsuago da, eta probetxatzeko, belarrak aprobetxatzeko, eta dena, ba, ba, sistema egokiena hemen sistema estensiboa da, ezta? Eta orduan ba bueno, esan duzun bezala Nafarroa oso handia da, oso ezberdina da eta kasu honetan ba laguntzean nahi izan dute gehiago estensibo intensiboa baino bai. Bo, songi, gurekin Mikel Nazabal izan dugu, Intiako abeltzantza arduraduna, eta bueno, ba, nola ez, ba, eskerrak eman zuri, ba, bertaratzeagatik, eta bueno, nekazari abeltzain da ikusentzule guzti hauei, ba, lehenbiziko eskutik informazioa helarazteagatik. Eskerrik asko eta beste bat arte. Bai, zuiri, mila esker. Saioari amaiera emateko Alaitz Ortuondokin gaude, bera badakizue, aberekin inseminazio zentroko albaiterua dugu eta bueno, urtean bitamintzat elkarrekin egoten gara eta aipatzen digu azken berrian, aberekinen ingurukoak. Talaxe Alaitz ez, bueno, ja urtea ongi hasia, 2019 urtea eta aberekin ba egia san, ba ja ez da orain dela gutxi sortutako enpresa bat, ja urteko adria bat, bueno, nekazterita abeltzaiei zerbitzu ematen, ez? Ez dakit exactamente noiz sortu zen, da pixo zeintzu ziren helburuak.
Vale, bueno, aberekin sortu zen, 80-garren hamarkadan. Eta, bueno, pixka sortu zenean, sortu zen Albaitaroak eta Eusko Jaurlaritza eta Diputazioak elkartu zian, ganaduzaleekin, ba, ikusten zutelako behar bat zegoela. Ikusten zuten, inseminazioa oso garrantzitsua zala hobekuntza genetikarako, eta hori hemen Euskal Herrian falta bat geneukan. Eta hasi izan garai hortan hasia kanpotik ekartzen, Estatu Batuetatik eta Europatik, eta orduan elkartu zian, eta pixkat helburua izan zen hori basortzea guk bertan Euskal Herrian inseminazio zentro bat, non eukideketez genezakean gure zezena, gure genetika, ganaduzalentzako eukitzeko hobekuntza genetiko bat, alik eta merken eta onena, fertilitateakin eta genetika oso onarekin. Eta bueno, lortu genuen eta hemen jarraitzen dugu bai. Irauten duena, esaten da seinale ona, eta irauten baduzue, ongi lan iten duzuelakoz. Ezakit gutxuera bera derion kokatzen zarete, aberekin inseminazio zentrora. Zuen inseminazio zentru horretan, zenbatxo zezen dituzue ja bertan? Bueno, bi zentro dago, Deriokoa horrek daude zezen gehienak, 300 bat zezen inguru daude, eta gero Torrela Began dagoz beste 20ren bat edo, hor dago zentro txiki bat, bat egiten duguna aberekin zentroarekin. Eta hori, aberekinen 300 bat zezen, gehiena frisoia dira, esne arrazakoak, baina denetarik daukagu, arraza guztietako zezenak ditugu. Bai. Aberekinen doden zezena, zozergatik daude bertan, eta zezen oso hona dire, ez azkenen zuek, kirolarekin bezala egiten duzu ez, pixo bat gazte direlikan edo pixo bat ikusi zer heldu den, eta hona helduena, etxerako, eta ahalik eta hortikan, hazi gehien, eta zio behin ateri abeltzaina gero bere ikuiotan da baliatzeko ez, genetiko hobetzeko. Bai, hori da, azkenean guk aukeratzen ditugu, zezen irizko txikia direnean etortzen dira berekinera, guk aukeratzen dugu mundu mailan genetikariko onenak, baina hori zu dinosu moduan, ez? Futbol zaliga bezala, ez? Oraindik nagusitu arte eta benetan Alabak eukin arte eta proba eukin arte, ez dakigu ziurtasuna handi bategaz nolakoak izango diren. Baina bai, helburua hori izan zen, bertako genetika eta bazkedi genetika ematea eta gaur egun mundu mailan saltzen dugu, gure hasia, osake, hori bai seinale da, bai. Zuen zezenetan, bazkeren zezen asko dire, ezaugarri desberdinekin, bakoitzak bilatzen duen ezaugarri horiek asetzeko hobekuntzak emango dituzten zezenekin, eta zuek askotan lanean zaudetelikan beti zuen hitz. Eitzen nagusia izaten da, hemen gabiltza koplamentuak egiten, ez? Pixo bat genetik hori hobetzeko eta pixo bat azkenean emaitzak izateko garrantzitsua dira koplamentuak, ez? Zer direla koplamentuak ere? Bai, azken finean guk saltzen duguna genetika da, baina genetika hori erabiliz dezakezu akoplamendurik gabe edo akoplamenduekin. Eta benetan aprobetsatzeko genetika hori akoplamenduekin saihestuko duzu odolkidetasuna eta gainera hobekuntza izango da hobea. Urtetan zehar ikusten den gauza bada, ez dagun batetik besterakoa. Baina zuk akoplamenduak egiten duzuna da bilatu benetan hobekien datorkizun zezena animali bakoitzaren zat. Eta gero hori izladatuko da, jaiotzen den bigan, izango dela ama baino bea, hori da beti helburua noski, ez? Alaba izan daiten ama baino bea. Eta beti ere hobekuntzak ematen dira genetikan, mejora genetikan, eta zekit, hasietan da azken hobekuntzak edo zer noraino iritsi gara. Genetika beti doa aurreratzen batez ere hor dago ganaduzalia beti eskatzen. Eta hori da garrantzitsuena, ez? Sektoreak eskatzen diguna, gu saiatu behar gara gure genetikan ematen. Esan alduzu esne behietan, esnea. Baina gaur egun esnea da gutxienengoa, kasi ez da gutxienengoa, noski. Baina esnea, esne kalitatea, gorpuzkera, gaur egun adibidez oso olan pixka poda da efizientzia. Guk azkenean eduguna animali bat da efizientia izatea. Errentagarria izateko eta horretarako, noski esnea mon behar du. Baina baita ere esne hori kalitatekoa izan behar da eta gorpuzkera auki behar dau animalia irauteko. Eta, hori da azken finean bilatzen duguna, ez? Animali iraunkor eta errentagarri bat. Eta beti ere, abeltzainak zer eskatzen duen, zuek eskatzen duen ura
saiatu behintzat ematen, eta azken aldian eskatzen dutena da, ja, jakitea aretz hori ez, bueno, sexajea, jakin ez sexukoa izan behar den, eta hautatu ez. Bai, azken bola da, bai dago, Oskaro, bentsa bihotzu, badago laukera, hasia erosteko, eukitzeko sexatua. Eta portzentaia handi batean, ez eguneko egunean, baina portzentaia handi batean, urruza jaioko jatzu. Orduan, ganadu zaleantzako hori bai da, abantai bat. Noski, ba ez? Jakitzea emea ekiko duela, ez? Ez netarako. Eta bueno, bai, urteak daramagu sexatuarekin, aurten berritasun moduan bai atara dugu katalogo txiki bat, zezen gehiagorekin, zezen sexatu gehiagorekin, eta bueno, zezen sexatuaren berezitasuna azken finean hori da, ez? Fidagarritasun bategaz emango dizula urruza. Orduan, ba, hori da daukan abantailerik handiena. Hori bai, bigetan erabiltzen da normaletan fertilitatea zezenaren arabera, baina pixka txikiagoa izantetan alako, konbentzionalan baino, azkenean hasi hori pixka manipulatua dagoelako, baina bigetan erabilita, eta nik bai ematen diotoni garrantzia ondo akoplatua, ze pentsabiozu, akoplamendua beti garrantzitsua badira, konbentzionaletan, hasi sexatuarekin areta gehiago. Ze emea jaioko da. Orduan, garrantzitsua da sexatua izateaz gain, genetika ona erabiltzea, eta akoplatua. Bai. Eta beti ere, ba, bueno, zuek ere urtero, ba, zezen asko dituzue, zezenak ere aztertzen dituzue, eta emaitza batzuk ateratzen dituzue. Abeltzainak izan dezan fidagarritasun bat, ba, bueno, erosi hor duten hazi horretan. Eta horretarako, ba, zuek zuen zezenak eskaintzeko terakusteko, ba, emaitzak dire, eta emaitzak katalogo baten isladatzen dituzue, ez? Orain dela, bueno, urte hasieran edo jatea zen dituzten, bazkeneko progen emaitzak, eta ez dakite emaitza horietatik zer dugu aipatzeko. Bueno, bai, hori urtean birritan, CONAFEk egiten dauena da, ba, zezenen alaba gehitu, informazioa gehitu, eta orduan probak ataratzen direla esaten dugu. Eta igual zezen bat lehen proba genomikoa baino ez zuena, alabari gabekoa, ba, gero alabak ataratzen ditu. Beste batzuk, ba, zituztenak alaba gutxi batzuk, ba, gehiago dituzte, eta orduan beraien proba gero eta fidagarriagoa da. Vale, gu zezen probatuen artean, ba, egia esan, onena, niretzako lan proba ikusita kompletuena Nissan da. Ja Nissanek baditu alaba nahikotzu, baina gero eta gehiago sartzen dituen einean, ba, bere froga fidagarriagoa eta oso ona izaten jarraitzen du. Orain berrien artean, ba, Astrakan, baditugu Menorka, atara dira berri batzuk, baina, bueno, ni Nissanekin jarraituko nuke. Gero ze gertatzen da gaur egun, ba, proba genomikoa existitzen den momentutik, naiz eta fidagarritasuna argiuki behar dugun txikiagoa dan, ez da probatutako zezen bat, baina aukera oso handia dago eta oso proba honeko zezenak daude. Eta hortan adibidez bai euki aldozu, ba, aukeratzea nahi duzuna. Nahi duzuna esan nahi dut, ba, bai esnea, esne kalidadea, gorpuzkera, gainera nahi baduzu robotantzako egokia izatea, gainera nahi baduzu abi esnea transmititzea, hortan ba, momentuan gehien erabiltzen ari nazen zezenak, ba, Kenia, Bonbon, Jefe, oza, badaude pila bat genomikoetan oso proba ona dekienak, bai. Ba, bueno, ikusten da garbi, ba, aurreratuak zoaztara zuek ere, sektorean, eta, bueno, abeltzainak kontent dagoela, ez dakite azien prezioa, merkatuko prezioa, hainbeste kompetentzia izan da, ez dakite, hainbeste prezizio, hainbeste zaugarri hobetzeko, nola dago merkatu, garestitzen dira unitz, edo gora berak izaten ditu ere prezioak? Hombre, gu dekogun pixat abantaia edo, azken finean ekoizlea gara. Gu hemen gaude eta guk gara zezenen ekoizlea, guk ekartzen dugu zezena txikitatik eta hasi ataratzen dugu eta egiten dugu prozeso osoa. Orduan bai lortzen ari gara pixkat gure helburua, zala, alik eta genetika onena, salneurrerik onenean. Vale, ez da berdina, zu baldin bazara, estatu batuetako hasia adibide ben moduan, saltzen dozuna, bazken finean, ba beste baldintza batuetan zaude. Horregaitik ba guk daukagukara, hori, tarifa finkoa iteko. Ba, hombre, eskein egiten dezakegu olako gauzat ekoizlea garelako. Eta, hori, tarifa finkoan dauzena, bai, ganadu zalea, ba, badekie, beraren abantaiak, adibidez, aziz exatuarekin, bai, badeskontu badekie, aziz exatuan, beste abantaiak batzu dekiez, bai. Eta, bueno, azken berrikuntza bezalatzuk aipatuzun, ez, ja, aziz exatu ere, katalogan agertzen dela, ez, azken katalogan. Bai, indoguna da, katalogoan bertan atara baino, katalogo txiki bat, sortu dugolako triptiko moduko bat, sexatuekin bakarrik. Bereizteko, bai.
Bo, songi, alaitz, ba, garbi geratu da zerrena berekin eta zertan zabiltzaten, azkenean, bueno, kalitatea eskaintzen ganadu zaileei, eta guk espero dugu ganadu zaleak urtetan irautea, ez, azkenean behar ditugu Euskal Herri honetan ere, bertako produktuak nahi ditugu, eta, bueno, zuek segi ere zuen martxa. Eskerrik asko, ba. Alde, zuei, eskerrik asko. Venga. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Kaiku, ur eta lur saioaren babeslea.